murgiltzen duten balore zikinak. Erlixonean hortasun bihurtzen, herria lurralde hutsa. Esten diren mugak ta gehiegi, zabaltzen diren hauak. Eskema simplistak hori dena, nahi nuen aipatu baina. Hene kaierrak, ta hene burmuina, kutsatzen dituzu. Emakumek haien gorputzetaz, zer egin dezaketen, erabakitzen duten gorbataz, jantzitako gizonak. Familia normalaren defentsa, gidari baten falta, uniformean glorifikatzea ere, nahi nuen aipatu baina. Hene kaierrak, ta hene burmuina, kutsatzen dituzu. Eskuin muturra, gure gizartea, kutsatzen duen bezala.